Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea. Kaixo ikusentzule guztioi eta ongi etorriak 2017ko inauteriak laburbilduko dituen saio berezi honetara. Datozen minutuetan inauteriei errepaso zabal bat emango diegu. Inauteriak dakigun bezala txupinazoarekin hasten direnez, guk ere gure saioari horrela emango diogu hasiera, txupinazoaren irudiekin. Esan aurtengoan txupinazoa botatzeko orea Marikruz Iribarrenek izan duela, inauteri zale kutxunak eta Tolosako inauteriaren alde lanean urte askotan aritu denak. Esan bezala beraz, gogora dezagun une hunkigarri hori, inauterien hasiera. Del mundo. Por favor, los que están de Tolosa, ahora Ostegun 15. Gora Euskal Herria. Gora inauteria. Eta behin txupinazoarekin festa hasita, ostegun gizen arratsaldeko beste ohitura bati eutsiko diogu eta zezen plazara joango gera. Jende andana biltzen baita zezentxoak ikusteko. Esan barra daukagu zezentxo ez gain txarangek ere izugarrizko lana egiten dutela bai zezenetan eta baita inauterietan ere. Ikusi dezagun beraz, ostegun gizeneko zezen festa eta txarangen jeitsiera. Bueno, ostegun gizena, kontatu jazten nola hasi este festa? Lagunekin jungea txupinazoa, goxokitz hartzen egon gea, da gero plazata jungea, horre ongea jolasten harrapaketan, da zezen eta etorri gea. Gusten dut buztua jantzita, zati buztua eta txila ba? Uzakit, nahiago nun buzoa da jende gehiago mateulako. Txupinazon izan zaten nola juntzea ez guardia? Earki. Txarangak nahi genuen atzetik jun baino ez ikuden eman beste gauza batzukin beharrak eta goxokik hartzen da hola, gena. Zuek zemuz ez date pasatzen atxaldea? Oso ondo! Oso ondo! Zen nahi ikusten eta leheno parkin jolasten. Lehenengo alde aipatu diazu ez ezen eta ez da irutxu zaizue? Oso ondo! Pizkat beldurra mateu, baino, bueno, ondo. Oain hemen zezenak ikusi eta eroze asmo daukazu ez, ze plan? Pero... ni etxea jungo nahi seguramente. Ni zeiterdik arte hemen gelditu eta gero etxea. Ni uste etxea jungo naizela. Zezen plazan ikusten du hemen gazte gaztetatik, ekartzen dituzuela, zeratik, nolatan?
Bueno, asko gustatzen zaizkio, Xexena esan da zeitu mu esateo, osake honek ekarri dugu. Eta baki honen distraituta ondo pasako gula, osake primeran. Dia torkio zaletasun hori. Ba, haitxe rekortadoria, osake bauke zaletasun pixkat, bai. Gaurkoan ostegun gizen, lehenengo festa eguna, nola dijo eguna? Oso ondo, egualdia ona, haize pixkatotza, baina ondo, eta umede ondo pasatzen nahi die, osake, ba, oso ondo, primeran. Atxaldia bakarrik ez, goizade bai, goizien goizitik hazigia eta txupinazo goizien izaten dek. Plazan izan zate? Hombre, 15 urte dauzkaten guztik inguratuta baino guan. Nola juntzeizu goiza eguerdia? Eharki, oen bazkaldu dut eta patxaran Xexena ikusten. Zer du egun honeko olako berezi izateko? Ostegun gizen dala, horrekin dan esan dado. Saltzek iruditzen. Bai, ala izango. Xexena etorri beharra aldau festa egiteko. Ez, baina hemen ikusten dan giroa, hona etorri gabe ez da jakiten olakoa dan. Zuze etorri zea laguntzea, o? Bai, pixkat bai. Zike bestela bakarrik geldituko zalatan, bai, pixkapena ematen du. Zer da Xexenek? Xexena giroa txaranga zeratek etortzen zate honean? Bueno, ni egia esan, Xexenena ez zait asko gustatzen, setxun aspertzen naizelako, baina bueno, semear hemendik handabil eta hauekin konpainian eharki oten da eta horrela. Gustoa gaude. Xexenak ikusi txarangakin jatxiko zate ez? Noski. Xexenetako beste alderdi ona hoxe da. Bertan danak atera eta txarangan jaistia danok. Hortik aurrea? Hortik aurrea zen edaki. Nahi badek, konbidatzea gu. Probatzea. Gu lana bukatu da pronto. Torri ba, torri. Ostegun gizena zezen plazan, kontatu jaztuen nola dijoan eguna? Oso ondo, atope disfrutatzen. Gusto gorria, hain nolatan? Adiez, mutilak gehienetan urdin ezatatzea, batzutan txilabak intala, gu buzoakin dezitu genuen. Zenbat elkartu zate gaurkoen kuadrilak? 12 pertsona. 12. Zer asmo dukazu inauteria autarako, zertan parte hartzen duzu? Ondo pasatzea, denok... Astelenitan dantzatzen ateratzea ikastolako konpartsakin. Zein da zuentzat momentu honen inauteritan? Txarangakin dantzatzea eta txarangan atzetik lagunekin egotea. Eta barraka, Nolatan jantzia, gaur ezala buzo, txilabo jantzia. Bueno, egon geha eskolan umekin dantzein dutela eta mozorroak berai egindakoak, baino gero estorro egiten die eta orduan, kendin dia dana, eta hola gelditu Nola dijo eguna, nola hasi ez jaialdi ikusten? Oso ondo, altxatu goizen, eskola juteko, dantzein duten eskolan, eta gero jungea lagunekin, guraso batzukin, txistorra pixka jatea eta oain zezen plaza da. Beharrezkoa da zezen plazara etortzea? Beharrezkoa da, baina nik uste netzako behintzat egun politxena dela. Da martxa edo sarrera, ez? Jaietako sarrera, orduan, netzako politxena da. Ikusten du etxeko txikiki, baina hauekin egin daiteke ez, parranda? Ikustezu 6 urte eta 8 urte eta posiblea. Zeren gainean lagunekin egoteie, orduan parke batea juten baldin baztea, zerbait hartzea edo bokadillo bat hartzea nahikoa izatea, ez? Beraie jolasteko eta gu gustoa egoteko, bai. Zezen plazan ez, harrapatu dugu, neskako herrila hau, kontatu jaztu nola dijo atxaldea? Pues ondo, lehenengo goizen jungea eskola eta hor pasa dugu ondo jolasten da olako gauzakiten, burua hundikin da gero atea gehanen txupinazoa jungea, karamelo batzuk hartu, eta gero... Eta bazkaltzea. Zer muzun da txupinazoa? Ondo. Esan dute egon dala... Egon da patxi betikoa, zean, itzeite ulan. Bat, zer buzoakin, beste txilabakin, nola etorri behar da honean? Nahi bezala baino generalena txilabakin etortzea da, gero jendeak buru izarte zaio buzoa jartzea eta buzoakin etortzea. Zati ez nola dantzaitea hau? Saltatzen eta pizkanaka aurraka juten.
dijo atxaldea? Ondo. Uste dut dantzan ezatela ez? Nola dantzatzen da hemen? Arritmoa segitzen txarangai. Zerretan izan zeate? Ez. Moentxe etorri bat, bai, aprobetxatzea. Hau ez asmo, ze martxa? Txarangagi segi eta gero, hemen, ondo pasatzea. Nola dantzatzen da hemen? Nik ez dakit. Torri? Esplikatu jaztu. Saltoko ez dakit. Aurrea, atzea, korrika, gero atzea berriz teola iten. Zer dauka honek emeste jende biltzeko? Ez dakit, inauteritako benan ezako. Beti egunero igo eta jatxe nola joan duzuen? Egoina ez gara bengok, beste ikonga. Zemu? Ondo, oso ondo. Oldatzea altzate unbekin da. Bueno, hemen atzeak asten dian, pixka komerei, baina ondo biltzeko. Zer dauka honek emeste jende biltzeko? Ohitura, nik uste ohitura, eta ondo pasatze deula. Zarko egunez o egunero? Egunero, aldan guztitan. Bueno, zemuz dijo gatxira, hau? Ondo, hasi geha, gustora. Zaila lehen dantzaitea, o? Ez, tokia daude nantzako. Ondo modatzen zate? Bai. Kontatu jazte, nola dantzaiten den hemen? Aurrea eta atzea egin behar da, esku goratu eta aurrea eta atzea. Zer dauka honek emeste jende biltzeko? Inauteri Tolosarrantzat, nik uste oso importante diala, orduan hemen barrun zerbait sortzen zaigu eta aurrea. Zen plazatik jaitxira, ze egunero tortzen zate? Saiatze geha, bai, egunero. Bai. Zati guztu dintzen honet tortzea? Inauterik geha eta ondo pasatzealako. Txatxi piruli pasatzealako. Zer nahi izan zate? Bai! Iruditu zaizue? Oso! Egunero juten zaten nola izaten hori? Ez, gaur jungea lehenengo aldia. Ni urtera jodera ez. Nie baita! Tapalkotan jarri geha! Eskak, nola dijoa jetxira? Ondo. Nola egiten duzu dantza hemen jetxira hontan? Bueno, saltoka eta gogotxu. Nola sarrazateo? Bai. Eta beti parte hartza aldezute hemen jetxira? Bai. Igoeran daula? Bai. Zeratik parte hartzen duzu hemen? Markatu zegale, zer zan galera. Zeratik parte hartzen duzu ekintza huetan? Porque ondo dago, divertitu itegea taula. Bai. Txaranga gabe, posible litzake inauteriak ospatzea? Diferente izango zen. Bai, oso ezberdina, bai. Lehenengo eguna da, kontatu jaztu zein dezuen oain arte? Bueno, salto egin datzatu eta... Zezen eta junga da. Eta inauteri doinoekin jarraituko dugu, izan ere nork ez du inoiz parte hartu Aizorratz Beleta Elkarteak antolatzen duen aur tanborradan. Zaldun eta bezperan, 100 haur zein gaztetxo atera dira, beraien tanborrak zein barrillak astintzen Tolosako kaleetatik barrena. Ikusi dezagun. Entzaiu rokorra lehenko astean uki genuen, lehenko iganden, uki genuen entzaiu rokorra, baina aurretik ja 3 asteko lan onda. 3 aste hoitan ikastola eta juten ginen entzaiuak egitea, eta horrela eguardian, azten behin, ikastolan uste eta azten bi alditaz, jende gehiago zian. Eta, antolatu dugu urtero bezala, txandak aiten dugu, urtero aldatzen jutea, aurten juten dia lehenengo klaskoreniko, bigarren Sanbeniagoko, eta hirugarren Irupidekoak uste dijo zela. 220 inguru gutxi gura bera, eta gustatu zaiguna baitak, kosako asko ditorri dela baita, 50 inguru horrela bat. Hemendik izango dugu irtera, helduko gea trianguloraino, eta trianguloan kantinerak gora jokoia, kulturetxera, handikan triangulon bertan eskola guztia joingo du kanta batzuk, eta hortikan gero ja atratzegia Gorritiko, Rondia kalea den hartuko dugu, eta Gorritiaren jo gutxora. Kosakaz jantzitagoaz. Badia txaleko bat, bakoitza bere kolorekoa, gero blusa bat, eta gona bat, eta gero txispikin taula. Bueno, dantza asko daude eta orduan segun kantan arabera. 6 ensaio edola, eta gero general bat.
34. urtea da, eta lasai, ni por lo menos lasai no. Zer da zuek gaurko egin behar dezuena? Dantza. Pues, eske, depende ze dantza ezberdinak daude. Jartze dute musika eta guk nola jabakigun, pues, azte gera dantzatzen eta... Eta panderoa zertako daukezue? Hankan jotzeko. Eta gero, depende ze dantza hola iten deuta, hola. Bueno, zuek inauterik zituzue damorra jotzen? Bai. Eta? Zemuz? Ondo. Ondo? Gustatzen zaizue? Bai. Eta arropa nolako daukezue edo, zertaz zuazkezue? Herrerak edo... Bai, errementari. Alkandora, eta gero bakerok, eta alparga, eta txapela. Eta zemagarren aldia da jotzen ateratzen zatena? Urtero ateatea. Bai. Orduan ja, bueno, tamborra jokoztue, perfecto. Tamborra zestaia alda jotzea? Ez. Asko ensaiatu zuen? Bai. Ez dakit igual. Lau ensaio inditeu. Eta arropa zen olakoa daukezue gaur jantzita? Gona urdin bat, alkandora txuri bat, zintak eta pañuelo bat. Eta ez dakit kontuatu zate baino jenden pila badaukazu hemen denak zuei behi da? Bai. Urduri altza dut? Ez, ni bai. Bai, zertik? Porque jende asko dago eta pizkat urduri nago. Bueno, zuzendari postutan, ez dakitume guztioek manejatzea errexautea? Bueno, batzuk kaso gehiago beste batzu baino bai, printzipioz bai. Jakinda lehenengo zuzendaria naizela beti kostatzea pixka gehiago, baino... Bueno, azkenen aurreko ume horiek lagundite izuen manejatzen eta jazta, nekoa. Azkenen ensaiotan zu kantak inda azkenen ikasitea. Eta burun sartu zaizut azkenen horrexea izatea. Ensaio asko izan dituzue? Bueno, hori da 3 edo 4 eukiteu. Zuzendari izan da jumeazu txikin ensaioa eta hundin ensaiota, baina bestela bai gutxi dira. Bueno, hemen bi kantinera guapakin hau, zue gaur kontzein behar dezue? Paseatu Tolosa guztitik. Daramagu falda gona txiki bat txuria denak, eta gero daukeu txaketa bat, bakoitza bere soziedadearekin, kolorea, den soziedadearekin. Gero txapel bat, hau, bandera txiki bat, esteko zerbaita. Ezer gehiago uste. Zuen nola jutezate? Hola, esku bat gerrinta beste hau eusten. Eta urduri altzaudete? Bueno, pixkat. Jende asko dauzei behi da, Bai, baina, bueno. Kosakaz dantzain behar dugu. Panderetakin, iztarren jotzen jun behazu kaletikan. Dantza bat. Ensaiatu asko, desente ez dugin. Larun batero iten dugu. Eta larun batero juten geha musika eskola eta horren saiatzen dugu. Pues netzat politagoa iruditzen zait korritea. Bueno, korritea, dantzaitea, eta gainaz arropa netzat politagoa da. Eta damorrakin noiz baita aterazate? Bai, atera naiz kantineraz, kosakaz eta tamborrakin. Eta Tolosako umeak zaldunita bezperako arratsaldean protagonista izan ondoren, iluntzean helduen txanda iritsi zen. Hauek arropa dotoreak eta giro paregabea aprobetxatuz, kalera irten ziren danborrak astintzera.
Ba, bueno, ensaio batzuk inditeu, alareren nerbiok etzizkigun inorrek entzen gaur, baina, bueno, uste baino hobeto atera da, nik uste azkenen motivazioa daukazula ja gaudela hemen, eta nahi behintzat ondo eragin dit, eta nik uste nahiko txukun atera zaigula, baina, bueno, gero jendek esango. Ba oso ondo, azkenen gaur eguraldiak laguntze zuen, giro politxa dago, jendea torri da ikustea, orduan aurten ikuste primera eta zaigula. Eta dantzata zuia ikasita eukiko duzu. Bai, baina alare urtero saiokin behar ditxegu, azkenen jende berria dator, tarakutxin bertzaile, denak batean zatu behar du, baina bueno, ondo atea da. Zaiak ez die, baina bai denbora gutxin asko nekatzeuen dantzak diela, denbora guztin aurrea eta atzea eta saltoka, orduan zaiak ez, baina neketxuk bai. Eta eskertzea beti urtero daudenak, hainbeste ensaioitea eta goi eguneratzea alde hortatik. Pausok erresa dira, baina denak batea joan behar deu, denak batea inbar den movimentzuk, baina bueno, uste gaur ondo atea dela. Eta egualdik launtzen dizue, esike giro paregabea, ez da gaurko? Bai, tela ez da oso ona euriantzako, eta gure bildurra ondinako izatea euria ite bau dena trastea joteko. Baina bueno, gaur ondo aukeu, asike... Ondo, gaur aprobetsatu zuguraldi hona da hola, beste urtetan tokau zaigu pixka bustitzea, oin aprobetsatzen nahi pixka bat gehiago, edo mantxoa juteko behintzat. Gogoki, no? Bai, urtero bezala. Hau usteet mantendu behar den gauza bat dela, nahiz eta usteet urtero jende gutxiago da hola, baina bueno, saiatu behar geha hau mantentzen bestela. Egun garrantzitsua izatena da zuentzat hau? Bueno, bai, politxa da. Hobeto dira aurrengo gunak jende goi da hola eta beste giro bat, baina bueno, hau nire autoriak azteko ez dago gaizki. Eta zuzen bat urte damak zuzen benateatzen? Ez dakit, 15, 16, ez dakit. Ja, kontua galduta. Ikusten dugu gogokin nahizeala, danborra jotzen. Gusta, asko gustatzen zait. Egun berezia izaten da zuentzat? Baina auteri guztik, Zenbat urte damak ezkizuen benateatzen? Uste eta maika. Oso jende gutxi, aurten oso jende gutxi zeon, Eta gaude, alde zarretikan, eta hoain berriro hemendikan triangula bueltatuko geha. Esan dizu jende gutxi ateazea dela, zeatik, ze... Eta gutxi jo, izaseme gehien bat oso gutxi. Bueno, galtzen ari da pixkat hau. Beste gauzak inauteritan irabazten idea, ez? Pena bada, baina... Bueno, geho jendia bilar goizeko sortzitan dianare bai, eta daneare... Baina bai, nahi hausko gustatzen danborra jantzea. Bueno, zuk ez duzu faiatzen egun honetan, ez? Urtero ateatzen zera danborra jantzea? Ja, zazpi sortzi urte da bazkide ateatzen, ja. Urte asko dira, Guretzako zogune garrantzitsua da. Porque, bueno, lagunak eta elkartzen geha, eta sortzia ekok, eta gure afaritxo egiten dugu, eta, bueno, oso ondo pasatzen dugu. Asko gustatzen zaio. Disfrutatzen zu egun honetan? Bai, asko. Egun honien zaiote geha. Guretzako ja inauterin tako gauzik garrantzitsuenetako da. Eta hau bukautakon, ze plan daukuzu bestela inauterin? Bukatu, eta tragotxo batzeko hartuko ditu, eta geho, afaltzea. Lagunak inda afaldu, eta, bueno, pizka joan pizkat. Bueno, zalduri eta bezpera, danborraren eguna, umek asiri atxalden, guaintzuen txanda da, zemu zaitzen? Oso no. Eguraldia pikaina, así que bai, oso no. Oia urte asko jotzen eta ondo, bai, gustora, beti gustora. Zenbat urte, ateatzen zara? 16 urte nitunetik, asko. 20 urte bai. Hainbeste urte teratzen eta bai, inauteriak justo bihar hasten diala, gaur sarrera bat emetela emateko ez da bai. Alari esan digue, geroz da jende gutxigo animatzen dela, ez? Pixka berantzki joan. Bueno, bai, baina horrela da mazki urte batzuk, eta bueno, jarraitzen dugu, ikusiko dugu, bai. Eta az esango zenioke jende gaztea animatzeko? Bueno, ez dakit, nik azkenen, hainbeste urtetik aterata, jende berdinakin elkartzea egun honetan, polita dala, ez? Nik uste agian zerbait egin beharko genukela jendea animatzeko, baina ez bakarrik, bueno, zerbait gehiago egin edo zerbait egin horren alde, ez bakarrik esan animatzeko, ateratzeko, baiztek zerbait egin. Bueno, bestela inauteritako ze plan daukezu? Bueno, egunero plan
plan desberdin bat, bai, bihar plan bat, astelehenen beste bat, eta asteartean, da, bueno, aber nola iristegian asteartea. Eta gaur nola bukatuko duzu? Ez di gaur goiz, bihar niretzat diana oso importantea da, así que gaur goiz hau bukatzen dane ja faldutatxea. Gazte gutxi ikusten ditegu hemen danborra da, baina zu animatu zeaz, da? Bai, aurten esan digu lagun bate jendea behartzuela, eta zergatik ez. Lehenengo aldia da, jatzen? Bai, lehenengoa. Da, zemuzko esperientzia izaten. Guaingoz guztua, ensaio pare batea jungea, eta ondo. Aurreko asten egon ziren ensaio batzuk, eta 3-4 jungea, eta, bueno, peletatik txikitan ateatzen ginenakin da goatzen ginenakin, hortxe guaz. Da, zemuzko giroa. Oso ondo, jendea oso jatorra, eta batzuk ezautu egiteu, eta beste batzuk gero agian afalin gehiago ezautuko egiteu. Beste urteetan kanpotik bizitzen zenun, danborra da, urten barrutik ezberdina izango da, ezta? Bai, azkenen ez da berdina festa bat barrutik bizi edo kanpotik, eta ondo, gustora. Bueno, zuri zuzendari lana egitea toko zaizu, kontatu ikuzu zein da zure funtzioa, zure bete-behar. Danborra da ematea eta kainoian daudena jo bai zuzentzea. Bueno, batzutan nahiko pixkat zaila da, ze aurreko bai kontutan euki bai duzu eta atzeko bai ordu, baina bueno, dominatzen nahiko ondo. Eta danborra jotzen nahi dena kasuitea lizuzu. Bai, ez zinaiz kexatu. Duela 4 bat urte hola hasi nintzen, eta bueno, txikitan bai tokatu zitzaiten ikastolan, zuzendari lanak itea, eta beti gustatu zen zait, orduan gustoa. Eta zen muzikoa, zen muzasitzea? Ondo, gustoa. Gainera eguraldiak ere lagundu digu, eta oso ondo. Bai. Eta geroako ze plan, eta inauteritan? Gero ja etxea, sozialen afaldu, eta gero etxea. Bihar goiz esnatu behar dugu, eta biharko eguna luzea da. Oso ondo, aurten behintzat egualdik abandatu igu eta hoi eskertzekoa, osak jendeare desente urbildua eta a ber. Zuen elkartetik jende desente atea zeate, ez da? Ema bildu zeate? Bai, dijoazte 4 kainoiakin, eta 20 bat tambor, eta gero txaranga, da parte. Eta danborra jotzen, zemuz moldatzea zea? Ondo, bueno, saiatzea, ensaio batzuk inditeu, da urte batzuk bamazkiu bateatzen, da 4-5 ensaio. Baina, bueno, gehienak urtero bateatzea, eta berri batzu badaude, eta nik 3. urtea ateatzen naizela, baina berazu bi urte asko amagizia. Beti, danborra ez dalitzen lan baten ez da gauza hondik egoten, eta, bueno, lan baten uste dala danborra neune, eta bai, atxaldea behintzat okupau da. Zaldunite egunean goizeko 8etan Gorriti plazan hasiera ematen zaion dianak ere izugarrizko arrakasta du herrian. Izan ere, badira hainbat eta hainbat tolosar, inauteria dianaren lehen notarekin hasten dena diotenak. Orduan ikusten hasten baitira lehenengo mozorro eta eraldaketak. Jarraian irudietan ikusiko duzuen bezala, pijama, bata edota edozein oihal jantzi eta jendetza biltzen da festa goiz-goizetik hasteko.
inauterietan mozorroek ezin dute huts egin. Hilabete askotako izerdiaren ondoren, mozorro, karroza eta ikuskizunak jendearen aurrean jartzeko momentua iritsi da. Urteko iganderik berezienean, Zaldunita egunean, eguraldi ona, giro paregabea eta jendetza bildu zen Tolosan. Trakturnotik etorri gara Tolosako inauteria kolorez betetzea eta hemengo jendea animatzea eta ondo pasa ezala denai mezuoi bialtzea etorri gara, bai. Bai, guk horrekarri du orgullo neguna. Orgullo gehiagan asuntoa, kuestioa da espaziontzi bat, hortzeien galduta espaziotik eta pixka berandu etorri gara Tolosara inauteritan momentu egokia zen eta hortxe etorri gara. Berandu baino hemen gaude. Bai, bibak bai, bastante neska gea taldeen, 40 inguru gea, 30 neska. Esan behar da gaur ez neskak ez mutia, bakoitza nahi duna. Piskat genero errebindikatzera etorri gea, aldarrikatzera, eta diba asko bai, zeba ez. Eukideu dei bat, zuen liderrana, Olatz Peon, eta bueno, beak esan digu nahi dula ereki horma bat, hemen separatzeko pixkat Ibarra eta inguruko getortze dian herritarrok, eta bueno, pixkat erakustea nola egiten den horma hori. Ziu, mexikarrake protestan etorri zaizkizula. Bai, hoi ja, beti gurekin etortzen dira ja. Azkenen ez daki, baino beti gurekin etortzen dira da mexikarrak. Bai, beti. Hoi ja, loten etortzen dira, eta bueno, behaiek ematen dugu bai, erakusteko, ez, nola egiten dugu, behaiekin. Inauterize gozatuko aldezuen. Hombre, hoi seguro. A ber, ondo pasako dugu karnaletan. Seguro, ez. Bueno, Amato, remate nahi zaio txono horritxo gotxua, Inditeu bost proba, eta bueno, gaude denan arten, zatika egiten, baino inditeu patata beroan jokoa, bebes golosos edo jokoa, baita ere txanogorritxu eta otxoan jokoa, bolona, eta bueno, eskuen jokoa. Orduan, oso ondo egia pasatzen, da demora guztien probak eta probak egia egiten, eta aurrea, oso ondo guaz. 22 uste, 11 bakoitzetik olako zerbait. Eta hartu itegu izenak bila konejos eta guarroman, emate diala inventatuako izenak, baino egitan Madrideko eta Jaengo bi herri dira. Eta pixkatola izen berez euskaten da horretik hartu genitun. Guaigo zuzteta idala irauten guarroman. Dia konejos, barkatu. Bi putu bat igora. Hortxe gaude eta, ondo. Guaigoz ondo. Helburua da behintzat hemen ondo pasatzea eta demora guzti dantza tipikoa edo eguneroko beti berdina itea duguna, hori beharren joku kitea. Eta demora guzti joku kiten gaude. Aze giroa da Tolosan. Ondo, giro polita dago, bai. Zuen dugu familiosa etorri zeatela, Bai, danok etorri gara, danok mozorrotuta, lapurraz mozorrotuta eta ondo pasatzera, bai. Zuek nondik etorri zeat, Bilbotik, bai. Eta urtero etorri zeat Urtero etortzen gara, bai. Gustatzen zaizu hemengo giroa. Bai, asko gainea. Beti bezalako girua, primerakoa. Eta ikusten dugu eskimalez, jantzita etorri zeatela baino. Gero bat pasatzen ari gea, baina geroako nola hotza pasako deun, guain gordo ingo dugu golperua. Gehiena dago dantzataldia eta gero iskinetan gauza politia badaude ez. Bai. Tolosan gaude eta inauteriak ari gara ospatzen. Ni Edurne Zuri eta bera pirata. Ze karroza gustatu zaizu gehi? Piratarena. Eta ikusi ditugu dantzatzen. Zaldunita eune eta zuek ikusten dugu mozorrotu gabe, baina nola etorri zeate Tolosa mozorrotu gabe? Baino gero atxalde mozorrotuko gara. Muñeka diabolikaz. Txilaba jaztika, dotore etorri zeate
pelikula, so guapo denak. Ba, erabaki genuen, iaia denak berdin ateratzea, orduan, jarri eto... Beltza, kamiseta txuria da txupa beltza. Eta jazta. Eta gero... Rastutare bai. Oso onda... Izertiak ikutza baino. Neskak! Beitu, etorri, Silvia, etorri honea. A ber, nola da zuen mozorroa? Bueno, ba, peluka bat, gero eta dena beltza, gero la zinturoi batekin, eta listo. Bueno, la zapatilla gorriakoi bai. Da, dantza iten zemuz molatzetan. Dantza iten zemuz molatzetan. Ondo. Atzo bukatu genuen, azkenekon xabian genuen, eta ja txupau, dominau. Egia esan bai, baina ala ere pixkat praktikatu behar dugu, bai. Azkenen perfekzionatzeko pixkat orduak behar dira. Eta gaurko ze plan daukezuen? Gaur, 8 arte dantzaen, eta gero 8 amabita gure festain karrozan. Ondo, emateu poliki iguala, hasieran bakitu, prestaketa asko, lan asko, baina bueno, hasieratik poliki hasiga eta bueno, hobetzen. Ze txirrindulari etorri die, zu ikusten dugu Eskai taldeko azteala. Ni berez fromeko zeakin dator, baina ez dakit, hemen Armstrong, Wiggins, denak etorria gaur Tolosa. Hemen, lasterketa ikusi behar da azkena zen iristean, ez? Ez lehenengo, baino kasu honetan azkena gaur, bakizu, lasterketa berezia daukaguta, ez da betiko lasterketa normal bat. Kirol pixkat indezu, baina gero zeingo dezu, jorgare ingo dezu. Alda angustia aguantatu gau ere bai, eta bertze orduk arte aguantatzeu, bakoitza aldun etxea jun da aguantatu, alda angustia. Gaur, eskusa hona daukagu parranda bomba botatzeko, eta bueno, animatuta gaude hortako, bai. Bueno, tiene muy buen ritmo, y no parece que vaya a parar, a ritmo. Inauterietako egitarauko azken ekitaldi ofiziala Sardinaren hileta izaten da. Urtero gure txoko alkarteak mimo handiz antolatzen duen ekitaldi bat izaten da. Eta irudirik onenekin utziko zaituztegu. Bien bitartean datorren urteko inauterien zain gelditzea besterik ez dugu gelditzen. Mila esker gurekin egotegatik eta gora Tolosako inauteriak.
Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea.